Wilson eta Wilfredo. Wilson walkie-talkiekin jolasean dabil. Wallmana Wilfredok oparitu dio. Washingtondar Wilfredorekin waterpoloan ibiltzen dira. Wilsonek eta Wilfredok western filmak dituzte gustuko. Western filmak ikusi eta gero windsurfa ere egiten dute. Wilsonek eta Wilfredok Wellingtonen elkar ezagutu zuten, eta ordutik hona lagun handiak dira. Orain Hawaiin bizi dira, baina aurretik Washingtonen bizi izan ziren. Wilson eta Wilfredo bidaiariak dira.